Hala, kaixo, Patxi Fadrike naiz, eta, bueno, mendikan agur bat botan eta irrien lagunentzat, eta, bueno, elbarritua dagoen jendeai ere animatu kirola itea, gu hemen federazio aldetik edoi lan aitegu, jendia aukeratzeko, eta dei bat egin nahi nuke, jendiai animatu eta kirola egin, zona dela gotzak. Laino erraldoi baten gainean, begia